Olgetan, futboleko proiektu berritzailea da. Danok bat, jolastuz jokatuz, Urretxindorra Kirol Elkartea eta Derio Arteagaren lankidetzak antoltutako proiektu berria. Futbol taldearen eredu tradizionaletatik bereizten den proiektu berri eta berritzailea. Haurren prestakuntzan zentratzen da, eta batez ere, lehiaketa saihesten du adin hain txikietan. Bere berezitasuna futbol 3 da. Baina, zergatik futbol 3? Futbol 3an, futbol 5 eta futbol 7 baino parte hartze proporzio handiagoa dago jokalari bakoitzeko. Modu honetan, jokalari bakoitzeko ekintza tekniko gehiago zenbatetsi daitezke denbora banaketa berean. Emozionalki, haurren parte hartzea handiagoa izango da. Arrakasta izateko aukera gehiago maila guztietako haurrentzat. Autoestimua garatzea eta haurren nortasuna eraikitzea. Topaketak 2 astebururo izango dira, eskola kirolaren egutegia errespetatuz. 5 eta 6 urteko taldeek futbol 3ko partidak jokatuko dituzte, eta 7 urtekoak futbol 5 partidekin hasiko dira, eta ezagutzak barneratzen dituzten heinean futbol 7 jokatuko dute. Horrela, ikaskuntza modu progresiboan emango da. Topaketak eta araudia. Taldeak gehienez 15 jokalarik osatuko dituzte, eta gutxienez 12. 4 edo 5 jokalariz osatutako 3 azpitalde osatuko dira. Partidak atezainik gabe jokatuko dira, 2 porteria txikiekin. 15 minutuko 3 partida jokatuko dituzte aldi berean, eta azpitalde bakoitzak 3 partida jokatuko ditu. Partida guztiak zelai erditik hasiko dira. Talde bakoitzeko jokalariak beren zelaian egongo dira, eta epaileak hasierako txistua jotzen duenean, denak korrika joango dira baloia jokatzera. Baloia alboetatik irtetzen denean, hegaleko sakeak egingo dira eskuarekin. Baloia atzeko lerrotik joaten bada edo gola sartzen bada, oinarekin ateko sakeak egingo dira. Oinarrizko futbol eskolaren etorkizuna abian da. Anima zaitez!